Virus bat organismo mikroskopiko bat da, zelula baten barnean bizi behar dena, beti, eta bertan zelula horren barruan ugaldu eta erreplikatzen dana. Zelula hori esan daiteke animali batena, landare batena edo gizakiarena. Gizakiaren zelula denean, ba, gure barnera, gure organismoetara, sar daiteke arnaz bidetik, edo odol bidetik, edo sexu harreman bati esker, edo ba, beste hainbat bide, ezta? Esate baterako, ba, elikagai bat jaten dugulako kutsatua dagoena. Virusen barnean, patogenoak direnak kalte emango digute, eta kaltegarritasun horren arabera, ba, egongo dira virus batzuk oso kaltegarriak direnak, edo oso virulentuak, esate baterako giza immunoskasearen virusa, eta beste batzuk ba, kaltegarritasun gutxiago dituztenak, edo virulentzi maila basoago dutenak. Esate baterako, ba, otzeria, den virusa, ezta? Ba, neguan eta udazkenean doministikoak eta katarroa ematen diguten virusak. Zerto bat gizakiaren barnera sartzen denean, sartzen dutena da mikroorganismoak duen kaltegarretasun molekula, hau da antigenoa. Eta gizakiak egiten duena, gizakiaren organismoak egiten duena da horren kontra antigorputzak sortu. Horrela gertatzen denean, immunizatua gaudela esan nahi du eta sistema immuneak ondo funtzionatu duela. Historian zehar txertaketa oso garrantzitsua izan da eta lortu izan du gaixotasun batzuk inkluso erradikatzea edo desagertaraztea, esate baterako baztanga edo nafarreria. Historian zehar garai batean oso garrantzitsua zen gaixotasun bat, gaur egun ez da gertatzen edo ez dago gaixotasun hori. Eta inkluso beste batzuen gaixotasunak baita ere gutxitu egin dira, esate baterako poliomielitisa. Ba, gaur egun Europa mailan desagertarazita dago, naiz eta beste lurralde batzuetan agertu, baina baita ere espero dena da hurrengo urteetan desagertaraztea gaixotasun hori. Beraz, esan dezakegu txertaketa oso garrantzitsua izan dela eta dala gaixotasun infekziosoen gutxipena lortzeko. Bueno, virusen barnean badaude batzuk minbizia eragin aldituztenak. Hoien barnean giza papiloma virusa da bat, ezta? Giza papiloma virusa gure barnera sar daiteke ba, sexu harremanei esker edo ukipen zuzenei esker, azeta beterako larruazaleko ukipena. Horrela gertatzen denean garatxo arruntak ematen ditu. Baina sexu harremanei esker gure barnera sartzen denean egiten duena da genitaloietako zelulen barnean sartu eta zelula horiek eraldatu. Eta eraldaketa horren ondorioz minbizia ematen du. Horrela, papiloma virus guztiek ez dute portaera berdina, batzuk gai dira minbizia emateko eta beste batzuk ez. Eta gaur ikusi izan da, ba, genitaloietan umetoki lepoko minbizia eragiten dutenak, baita ere ba, sexu harremanak aldatu egin direnez eta gaur egun ba, baita ere ahoko sexu gehiago dagoenez, ba, baita ere minbizia agertu izan dela eztarrian eta ahoko minbiziak, ez da. Virusak kontrolatzeko eta virusak detektatzeko azken urteotan egon izan diren eta dauden teknika berriak dira genomaren detekzioa eta sekuentziazioa. Bi teknika horiek lortu izan dute dudarik gabe aurrerakuntza handiak, bai virus berriak bilatzen, baita ere paziente baten lagina hartzerakoan lagin horretan dauden virusen detekzio arin bat egiten, eta eraberean virusen kontra botika berriak bilatzen. Esate baterako giza immunoskasearen virusaren kontra gen berriak deskribatu izan direnez sekuentziazioari esker ba, lortu izan dira botika berriak, antibirikoak deitzen direnak, ba, virus hori kontrolatu alizateko. Ebolaren izurritea espero dena da Europa mailan oso larria ez izatea eta nahiko arina izatea, kasu gutxi agertzea. Afrika mailan aldiz ba, kasu asko agertzen ari dira. Printzipalki ba, ebolaren virus hau oso virulentua delako, eta horregatik heriotza asko sortarazten dituelako. Eta bestalde, esan behar da baita ere, ba, bueno, virus hau ez dela transmititzen edo ez dela pertsona batetik bestera pasatzen beste virus batzuk gertatzen den bezala modu ohikoen. Hau da, pasatzen da bakarrik kontaktu zuzen bati esker eta kantitate asko egon behar da transmisio hori gertatu ahal izateko.
Etorkizunean espero dena da, ba, bueno, botikak egotea, botika bat baldin badago, nahiko eraginkorra dana, baina gaixotasunaren lehenengo fasetan edo lehenengo momentutan ematen baldin bada. Eta espero dena da baita ere, txertoa merkaturatzea, baina hasieran pentsatua dago bakarrik ematea ba, osasun arloko arrisku taldei, ba, erizainak eta medikoei.